Rabilari ziren nire aitaren etxera. Nire aitaren etxera defendituko dut. Otsoen kontra. Zikatearen kontra. Lukubiaren kontra. Justiziaren kontra. Defenditu egin dut nire aitaren etxera. Galdutu ditut haziendak, soloak, pinuduak, galduko ditut korrituak, errentak, interesak. Baina nire aitaren etxera defendituko dut. Armak kenduko dizkidate eta eskuarekin definituko dut nire aitaren etxea. Eskuak ebakiko dizkidate eta besoarekin definituko dut nire aitaren etxea. Besori gabe, sorbaldi gabe, bularri gabe, utxiko naute. Eta harimarekin definituko dut nire aitaren etxea. Nire naiz, nire harima galduko da, nire askazia galduko da, baina nire aitaren etxea iraunen du.